klima ere ondatzen du. Nola egon da mundua eta nola Euskal Herria 2050 urtean. Klimaren berotzeak munduan zabalduko duen hondamendi handiarekin nola biziko dira gure ondorengoak. Nolako aideak gastatu dute. Zer jan eta zer erako dute, zein gaixotasun sufrituko dituzte 2050 Nolako zerbitzu sozialak, eta zein balioekin zeinduko ditu gaixoak, zaharrak, umeak eta bar. Klima aldaketari erremedioa jartzeaz, hitz egiteko Change the Change biltzarra antolatzen aurten ezkoko zibilizazio krisi batean bizitara hogeita bat mende hasieran. Krisi ekonomikoa, krisi soziologia, krisi politikoa, erregaiak eta pandemiak, judizialen krisiak, krisi humanitarioak eta dena lotuta eredu sozial open baten ondorioekin. Krisi guztiok larrezkotuko ditu klimaren eroketak behin eta berriro munduko jakintzua goazarazen diruzenez. Donostiara, Chance the Change xereak zareten jenteok. Jakinezazue Euskal Herrian, Gipuzkoan, Donostian, agintariak oso ez egin direla egiten gozak. Klimaren aldaketa erremediatzeko adituek aipatzen dituzten neurriak justu alderantzizkoak ari dira hartzen gure agintariak. Herritarren egungo etorkizunekoa baztertu eta botere ekonomiko handiei business as usual beti bezala funtzionatzen jarraitzen laguntuz. Donostiak, Gipuzkoa eta Euskal Herria autonomien erkidegoko agintariek itxuan laguntzen dituzte klimarentzako kaltegarriak diren proiektuak. Bideragarritasun ekonomikorik eta sozialik edukiko ez dutenak. Abiadura handiko trena, erraustegiak, lurraren artifizializazio masiboa, Donostien bertan norteko trenbide bat eta bar. Errausketaren hartako mugimenduan biltzen garen erritar eta behin eta berriro dutxik dugu, errausketantak kaltegarriak direla gizakiaren osasunerako. Europak lehen etxituen ekonomia zirkularra eragozten duela. 1000 tona CO2 eratzen dituztela alferrik atmosferara. Eta aldakinak aprobetxatzeko alternatiba hobe eta merkeagoa badaudela. Europan bezala hementxe bertan ere ikusten ditugu. Baina gura agintariek ez dute entzun nahi. Begiratu Donostia hiri politonik, bere batuan dauka pozoia. Hemendik 5 kilometruan 1000 tona erretzen ditut Añor Garresolako porron fabrikak agintariek baimena 2008an eman da. Eta beste 5 kilometro urrunago Zubietako erraustegi berria ari dira egitzen. Añor Garresola baldin bada Euskal Autonomia Erkidegoan hori egin isurtzen duten industrietako bat Zubietako erraustegi klima kaltetzen dutenen zerrendan gehituko da. Oraindik garez daude Gipuzkoako bigarren erraustegi hau gelditzeko. Donostialdea oso ingurune kutsatu baldin bada ezin digute hemengo herritarrek oso gehiago zabaldu erraustegi berri batekin. Obra berriarekin gure diru publikoak hipotekatuta geratuko dira 2050 arte. Noiz eta klimaren aldaketak mundu osoan ekarriko dituen kalteei aurre egiteko inbertsio eta diru publiko asko beharko diren urteetan. Ongi etorriak mundu osotik Change the Change biltzatera zatozten nahi. Ez utzi Euskal Autonomia Erkidegoan Gipuzkoa eta Donostiako agintariek greenwashing merkea egiten. Eskatu benetako konpromisoa herritarren eta lur planetaren etorkizunarekin. Exigitu klimaren aldaketa okerragotzen duten proiektua baztertzea. Rosanak Torelli 05 mugimenduko lider eta Golda Bisaridunak esaten zuen ezela agintariok ez erre etorkizuna. Hau dela eta bi elkarretaratze antolatu ditu erosketaren hartako mugimenduak. Martxoaren 5ean, arratsaldeko 7etan alderdi derren elkartuko gara. Egun hortan